Zergaitik, nik uste dut ez dela konstiente Saramak egin dezakeen kalteaz, naturan. Osea, ez du ikusten ze eragin daukan, ez? Osea, zeu zer, ja behin konstientzia hartzen duzunean, Sarama ondo botatzearena eta ingurumearen zaintzarena, ja aldaketa handia egin dezakezula. Ordune, hori ja konstiente izan da horretaz, nora ez duzu zeu zer egingo. Bai. Ja, jakinda. Bizitzea nun bertedero. Esatea, azkenean egotea inguratuta gehiago Saramaz, que naturaz. Naturaz baino... Pasada da. Bueno, guretzat azkenean hori, herrian laguntza moduan eta azkenan guk egiten duguna bai ikusiko du beste jende batek eta espero dugu ikusten den jende hori animatxarrengoan horrakoak egitera, orduan azkenan da geroz eta jende gehiago animatuko da. Hor dago pilo bat, baina pilo bat da kamioien gurpilak, poltsak. Bai, eskuz ezin duzuna hartu, ez da? Hori da, konturatzea zein sabor kantitate dagoen gure inguruan. Azkenean, normalean ez duz ikusten, baina gero hori, hona esatoz, ez dakiz zenbat denbora daramagun eta badauzkagu sakoak ia beteta, orduan saborra egon badago. Orduan, holan ikusten da zenbat sabor dagoen eta bai konturatzea, joder, honek ezin doren jarraitu. Bai, ez da bestela akabo.